Energia guztia, orratz buru baten milioirenean bilduta egon, eta matriarkatua gidari. Eta bertsoa berezko elikagai amaren bularretik. Hemen lau espiral, bertsoi atea joaz, idurrek galdetu digu, nondiko ez eta noraz. Argi daukagu eta hementxe gaude betiko asmoaz, gure barrutik gatoz gaur ere eta zuen ganagoa. Buelta emateko lauok daukagu kemena, arauak zalantzan jarri ta iraultzeko ordena. Bertsolaritza izan daiteke jardunik espiralena, bertso eguna bezelakoa, inoiz bukatzen ez dena. Bertso eguna joaten da, oinpeko lurra goldetzen, bihar egun sentirarte, erantzun eta galdetzen. Bapatekoa baita gurea, lehen ere alaxe zen. Noragoa zen ez gaude ziur, baina abia gaitezen.